Argiaren podcastak. Iratzea edo garoa. Ziur ezagutzen duzula norbait besoan tatuatuta duena edo kamisetan serigrafiatua. Kontua da, inistorra azken mendetan ongarri ezinbestekoa izan dela baserri bizimoduan. Ez zegoen ordea nahi beste horrek baserretarren arteko gatazkak ekartzen ditu eta udalak berak ere esku hartu behar izaten du. Hori dela eta herri-lurrekin lotura estua duen landarea da, zenbait kasutan baita herri-lur horiek pribatizatzea eragozteko ere. Iraganari begira ez ezik, gaur egunari eta etorkizunari begira ere jartzen gaitu irak, mai gainera ekartzen baitu paisaia kulturala eta gaur egun zeri erantzuteko ahalmena izan dezakeen. Erdiarotik gaur egunera, inistorrari, iratzeari, garoari begira jarriko gara Iñaki Sanz Azkuerekin, Egonarria saioan. Egonarria, lurrari entzuten dion saioa. Iñaki Sanz Azkue, eskerrik asko, gurera etortzeagatik. Eskerrik asko zuei. Honetan inistorraz hitz egingo dugu, inistorketan liburuaren arirariko garelako, baina inistorra, garoa, iratzea, ira, 11 izen badauzka eta gainera landarea bera ere berezia da, ez dauka lorerik, espora bidez ugaltzen omen da, ze berezitasun ditu landare honek? Bai, iratzea, esan zuen bezala 11 izen ditu ez, iratzea teridofitoen taldekoa da, eta esan zakegu landareen barruan badala, talde zaharrenetariko bat, ez? Orduan, berezitasun hori badauka, eta gero badauka berezitasuna ere, gure kasuan badalako iratze espezie bat, konkretuki, garrantzi ikaragarria izan duna. Hori da, espezie bat konkretuki, beste askoren artean paleotropikala ere badagoela entzun izan dizugu? Bai, Euskal Herrian baitugu iratze paleotropikalak, ez bakarra batzuk, baitugu espezie batzuk, horiek esan zakegu klima subtropikala zegonean Euskal Herrian zabalduagoak zirela, eta geroztik pixkanaka klima naturalki aldatzen joan zenean, beraien txokoa bilatu zuten hor bizirauteko, eta baditugu erreka, zulo, ilun, eze batzuk, iratze paleotropikalak babesten edo bizirauteko ezaugarriak ematen dizkietenak. Hori kuriosidade bezala esango dugu, liburuan lantzen duzuena bestelakoa da, eta iratzearen barietate zabal bati erreparatuta ezagunena denari. Hori, harrigarria egiten zaigu iratzeagatik, inistorragatik horrelako saltxea egon zitekeenik ere? Zer dauka inistorrak? Inistorrak horrela begiratuta ezerrez, landare bat besterik ez da, ez? Baina, liburuaren aurkezpenetan esan dugun bezala, landare honen atzetik historio eta historia asko dago. Kasu honetan, iratze arrunta edo teridum aquiliniumen kasuan, garrantzi asko izan du, ezinbestekoa zalako ekonomia, baserritako ekonomia, etxeko ekonomian, ez? Alegia, iratzea moztu beharra zegoen azpiak egiteko abereio ganaduari, azpi hoiekin eta gorotzekin eta pixarekin simaurra edo ongarria egingo zen, eta gero ongarri hori erabiliko zen, bai baratzerako eta bai soroetarako, ez? Orduan, baratzeak eta soroak ematea nahi bagenuen, kasu horretan iratzea edukitea ezinbestekoa zen. Horrek esan izun iratzea ia urtero moztu beharra zegola. Eta leku batzuetan ez egon denentzako adina. Orduan horrek sortzen du gatazka bat. Alegia denontzako adina ezagunean zerbait, saiatzen da bakoitza berari eusten eta berarentzako tiraka aritzen da, eta hor sortzen da bazuk ni baino lehenago moztu duzu baimendua etzegon toki batean, edo eta baimendua zegon baino dena moztu duzu niretzako utzi gabe, eta hor sortzen da herri askotan gatazka bat, udalek ere parte hartu behar izan zutena, arauak jarriz. Hori da, udalak hortik banaketa sistema bat, edo noiz moztu ere zehaztu behar bat eta ordenantza bat sorrarazi zen, ez da? Bai, ari gaitz egiten kasu honetan, nik esan dut udalak izan ere askotan herrilurretan mozten zan iratzea, herrilurrak erabiltzen ziren momentuko beharrak edo asetzeko, eta herri askotan ikusi izan iratzea mozteko leku onak zidala herrilurrak, ez? Orduan, udalek egin zutena da arauak jarri, eta badago arau bat, esate baterako
herri askotan erabili dena, eta 19. mendearen hasieran eta ikusten ditugu, ez? Arauazan bandoa edo deia ateratzen zuen udalak, eta esatezun, etzazue iratzea moztu, egun jakin ontar arte, egun jakin honetan etorri zaitezkete baserri bakoitzetik hainbat, baino beti zenbaki edo kopuru mugatutan, eta basozainak edo guardak etxe fuego edo tiroa bota arte, inor ez dadila hasi mozten, eta gaina askotan zerekin moztu ere zehazten zuten. Igitaiarekin moztu daiteke, ez segarekin, alegia mantxoagoa izateko mozketa, kontrolatuagoa, eta are gehiago, horrek ere, oraindik gatazkak ekartzen zitunez, aipatzen zuten ere kasu batzuetan, ezintzela markatu lehenagotik, guazen zatea eremuaren periferia edo ingurua, ze batzuk egiten zutena bizkor eremu handi bat markatu, eta gero barruko guztia niretzako da, ez? Orduan, arau batzuk hasi zian jartzen, iratze falta horrek gatazkak sortu zitzakelako. Prozesuari buruz galetu nahi zuzen, justu ere batzuk lehenago edo hasten zirela, eta hor nor lehenago hasiko eta omentzeko norgiagoka bat, irail inguruan moztuko zela pentsatzen dugu, ze iraila ere hortik omen dator, edo teorietako bat hori omen da, iratzea mozteko garaiarekin lotuta dagoena, eta aipatu duzu, igetaiarekin mozteko agindua egoten zela, segarekin baino lehen, edo hor ze prozesu egin behar dira garoa mozteko, eta zergatik adibidez, igetaiarekin lehenago, segarekin baino, zezentzu dauka lan hori moteltzeak? Esan zuen bezala, irailean mozten zen, batez ere, iratzea moztu behar delako gorritzen hasten denean, ez? Gorritzen hasten denean. Berdeta moztuz gero, gertatu daiteke urtetan berdetan moztuta, iratze tokia desagertzea edo bakantzea. Ez dago aipatu, baino, esan beharra dago, iratzea naturalki sortzen dala, biologian, ekosistema baten garapen desberdinetan, badago prozesu bat, eta hor iratzea bakarrik dator, baina iratze toki bat sortu egin behar da. Alegia, urtero iratzea egoteko leku batean, eta batez ere azpiak egiteko soilik iratzea egoteko, ze hori komen izan, mantendu egin behar da eremu hori. Orduan, iratze tokiak egiten dira sortu. Baina, paisaia kultural bat, gizakiak eragina izan duna. Orduan, kasu honetan egiten dana da iratze tokia sortu, iratze hori moztera gorritzen hasten danean joaten da, berardeta moztu gero esan deten bezala galdu egin daitekelako, eta hor batzutan esan dizun hori ez, gatazkak hor, ze batzuk ja mugan hasten zian. Berdetan dago, baina nik dagoeneko bazpade joan ingo naiz, inork moztu aurretik ni moztueko. Eta hor sortzen da arau hori, eta arau horren barruan igitaiarenak egiten dana da batez ere, nik pentsatzen dut behintzat, prozesua mantxotzeko, denei denbora emateko zerbait hartzeko behintzat, izan daiteke segarekin azkarregi moztea, eta horrek gatazka gehiago sortzea momentuan, ez? Orduan, mantxo di joazen enean, behaiek ere ikusten zijoazten ze eremukoa, nora zijoan, eta bar. Egia da ere, aurreneko egunetik, edo bigarren egunetik aurrera, herriaren arabera, gero ja segarekin uzten zutela. Alegia, hasirakoa mantxotzeko prozesua izaten zen. Eta etxeetara ere deia izaten zen, ez? Alako zonaldetatik, onara joan, ara joateko beste agindu batzuk, edo horren arabera ere bazegoen banaketa moduko bat. Gure kasuan egin duguna da, eredu bezala hartu dugu Hernaniko kasua, irutzi zaigulako, iratzearen kulturaren barruan, eta iratzeak berak ekarri duen, atzetik ekarri duen lurralde antolaketa, administrazio antolaketa, eta historia guztia ulertzeko oso interesgarria zela. Eta kasu horretan bai ikusten duguna da, 19. mendean, privatizazio prozesuak hasi zian hainbat herri lurretan eta bar, eta kasu horretan egin zutena da loteak sortzituzten mendian, eta hor aipatzen dezun hori bai izaten zen, ez? Halako auzotakoak joan zaitezte bailara honetara, halako auzotakoak beste bailara honetara, hori ere ikusten dugu beste herri batzuetan, esate baterako Oñatin, auzoka zeuden banatuak loteak edo partzelak ere, hainbat baserri badaude auzo honetan, hainbat lote egingo ditugu, eta horiek txandakatu itezean. Orduan, ikusten dugu, iratzearen kudeaketaren arloan, antzekotasun asko daudela Euskal Herriko herri desberdinetan, baino era berean, bertako paisaiaren, ekonomiaren, eta beharren arabera moldatu egiten zian. Arauak antzekoak dira, baina moldatu egiten dira. Loteak sortzea antzekoa da, baina moldatu egiten dira. Eta horrek ere gero, eragin desberdinak izan ditu etorkizunean.
Aipatu duzunez, nola inistorra baserriaren subsistentziarako beharrezko elementuetako bat zen, eta orduan publiko mantentzen da denentzako heldu dadin edo denek izan dezaten inistorrerako sarbidea. Baina aldi berean privatizazio garai batzuk ere izan dira, pentsatzen dut zuek dokumentuetan eta arakatzen ibili zareten ezkero, eta historialan handia egin duzuelako, ze 19. mendetik aurrerako datuak eta bildu dituzue, hor sumatuko dela publiko mantentzearen eta privatizaziora jotzearen arteko tentsio handi xamarra. Bai, guk erabaki genuna da, eta guk esaten detenean, hemen gaude Josun Arbarte, Arantzadiko arkeologo historikoa, eta Suberri Matelo eta Maite Errarte, etnografoak, eta orduan egin genuna da erabaki zein leku hartu eta zein garai, ez? Interesanteak irutzen zaizkigunak gure ikerketarako. Esan duan bezala, Urumea bailar hartu genuen, baina batez ere Hernaniko eremua, eta gero 19. mendea irutu zaigun oso interesgarria zala batez ere desamortizazio eta privatizazio prozesu horiek diela. Eta erdiarotik dagoeneko daude artxiboko datuak esaten dutenak iratzea mozten zala eta iratze tokiak zeudela. Baina guk egin genuna da 18. mendearen bukaerako dokumentu bat aurkitu genuen, lehenengo gatazka handia edo esango nukela Hernanin kasuan iratzea mozteko ustiapenarekin lotuta, hortik hasi eta 19. mendean egin duguna da, oso sakon landu. Esaten zuen bezala, privatizazio prozesuarekin bat egiten du iratzeak, eta momentu batean gainera, herrilurren kasuan, ikusten duguna da, iratzeak berak eragina izan zula herrilur batzuek ez privatizatzeko prozesuan. Alegia, herrilur horiek herrilur moduan mantentzeko prozesuan. Adibide konkretu hau da, esate baterako Hernaniko egungo Aiako Harriko Parke Naturala, edo kontserbazio bereziko eremua dagoen tokian, Epele usoko eremuan, esango genuke, eta aparrain, herrilurrak ziren, baino 1879an Hernaniko udalari iristen zaio eskaera bat, aipatzeko herrilurroetan zer egiten da, ze aktibitate dagoen, eta desamortizazio prozesu bat hasten danez, Hernaniko udala ere beldurtu egiten da. Ea herrilurrak privatizatuko dituzten. Izan ere, Hernaniko udalako sondozekin herrilurroietako iratzea ezinbestekoa zala, bertako baserritar askorentzat. Bazauden baserriak eremu pribatuak zituztenak iratzeakin, baina beste askok ez. Orduan, herrilurrak ezinbestekoak zidan familia horien biziraupenerako. Eta egiten duna da Hernaniko udalak defentsa bat egiten du bere herrilurrena, eta defentsa horretan nabarmentzen du hor otea eta iratzea mozten dela, esate baterako, eta beste landare batzuk eta ezinbestekoak diala baserritar eta herritar horien biziraupenerako. Orduan hor prozesu oso luze bat martxan jartzen da, defendatzekoa behien herrilurren garrantzia, eta iratzeak eokizuen pixuari esker, kasu honetan 1904an salbuespen moduan herrilur bezala mantendu zituzten. Eta geroztik badakigu herrilurroiek herrilur moduan mantentzeagatik parke naturala luzatu zela bertaraino. Beraz, orduko lurren kudeaketak eta banaketak izan duela gaur egunean ere nolabait ikusi dezakegula, ondorio izan dituen. Prozesu guzti horretan, bitxikeriaren bat seguro aurkitu duzuela. Ikerketa prozesuan esaten zu, ezta? Ikerketa prozesuan gertatu zaigu esate baterako badagola 1880an Hernaniko magal oso bat badakigu lote edo partzelatan banatzen dutela, herritarrek eskatzen dutelako, iratzea mozteko loteak behar dituztela. Lote horiek ez dira privatizatzen, egiten dena da aprobetxamendua, diru baten truke edo utzi, baino herrilurrak jarritzen dute izaten. Eta guk ikusten genuen, 1880tik aurrera, urtero bazeudela zerrendak, herritarrenak, izena bizenekin, baserriekin, zenbat ordaintzen zuten eta bar, eta bakoitzak zein lotezun aipatzen zuen ere, ez? Halako lote, halakorentzat. Guk ez genekin lote bakoitza nun zegon. Ordan, egoskortu ginean kasu honetan, mapa batek edo plano batek behar du nun baiten. Eta, bitxikeria da urteak pasa ditugula plano horien atzetik, mareatu ditugula artxibo zainak, eta halako batean, agertu zan, Hernaniko udal artxiboan, halako kartoizko tubo batzun barruan, plano zar batzuk agertu zean, da hor aurkitu gaintu 1880ko plano horiek, eta hoiei esker, badakigu, 100 urtetan, herrilurretan,
loteetan iratzean mozten egon dian pertsona horiek, urte bakoitzean nun egin duten, zenbat ordaindu duten, ze familia egon dien, eta abar. Neiko lan, eta iruditzen zait kartoizko tubo horietan gauza gehiagore agian egongo zela, baten bati emango zion, alako aireren batek. Inistorra gaur egun ez da preziatuena, esango dugu. Zein izan da bere puntu gorena, eta noiz hasten da bere gainbera? 20. mendean guk berriz ere pixka bat Hernanira joz, garbi dago 19. mendean, 18. amaieran da 19. Iratzeak ezinbestekoa jarraitzen du izaten, eta ezinbestekoa denez puntu oso gorenean dago, eta gatazkak horregatik sortzen dira. Kasu egingo bagenie sortutako lote partzelei, esate baterako Hernanin, badago garai bat 1900 eta 1922 artean, ia 500 partzela daudenak iratzean mozteko Hernanin bakarrik eremu desberdinetan. Orduan, esan dezakegu, 18 eta 19. mendean ikaragarrizko garrantzia daukala, baina oraindik 20. mendearen hasieran ikusten dela iratzea ezinbestekoa dela eta ikaragarrizko pisua dula. Egia da ere, 20. mendearen hasieran, pinuaren etorrerak, izan ere badago hor, igadurarekin eta mendiaren igatze horrekin preokupazio bat, hor badago servizio forestal izeneko bat, eta orduan aipatzen dute hasi bardiala landaketak edo egiten, mendia igatzen ari dalako, lehortea ekartzen dulako, lehorte horrek udaran errotak eta bar mugitzeko ez dulako ur nahikorik ematen, eta orduan hasten da pinua sartzen. Eta pinua sartze horretan ikusi dugu Hernanin, iratzetokiak ziren batzuk, pinuekin edo egiten diala estali, ez, holandatu. Birlandatu. Oida, pinudiak sortzen dira bertan. Eta badago prozesu kurioso bat, dala momentu batean, kasu honetan Hernaniko udalak erabakitzen dula, biak mantentzea, eta nola egin hori, egiten duna pinuen azpikaldean loteak sortzen du iratzen loteak. Claro, horrek abantaila badauka. Iratzea nahi dunak iratzea dauka, baina berean pinudiak garbi mantentzen ditu azpikaldean, ez? Orduan, hor udalak ikusizun bazegola alternatiba, baina gutxi iraunzun. Izan ere, gero ere industrializazioa sartu zen, iratzeak pisua galtzen du ere, eta pixkanaka 20. mendean, gero eta gutxiago dira, loteko purua ere ikusten da jaisten doala, eta Hernanien kasuan ikusten da udalak hainbateko bat kobratzen du 1985 arte. 1985ean, gutxi dira, 21 pertsona, gurdikadaka ordaintzen zuten, baino esandakoa pasatzetik 500 partzela izatea 1912 inguruan pasatzen gara, 21 baserritara. Eta egun jada oso bakanak dira. Hori da, gaur egun ezagutzen duzu lan hauetan ibiltzen denik, ze belarmetak eta ez dira asko ikusten, eta inistormetak are gutxiago. Oraindik ere badira, eta badira iratzea edo inistorra mozten dutenak benetan sinisten dutelako azpigaio berik ez dagoela, eta hola esaten dizue. Beraiek ez dutela erosiko, azpigaio berik ez dagolako, hau baino ez. Badira ere, ezagutzen ditut, beraien lurrak edo beraien partzela terrenoa beti ezagutu dutelako iratze toki bezala eta mantendu nahi dutelako horrela iratzea mozten dutenak eta ganadu oso gutxi dutenak, baina irutzen zaienak horrek ere merezi duela eta azkenean nahi gabe paisaia kultural bat babesten ari dea. Eta gero haude, kasu batzuk etxe edo baserri ere muan, larre edo iratze toki hori mantentzeko meta txikiak egitituztenak, kasu batzuen iaia simbolikoki, ez? Egia da Nafarro iparraldean agian oraindik ere, landa ere muak ere baduka bere indarra, eta ikusten diala gehiago, baina Gipuzkoa, Bizkaia inguruan, eta Araban ere, iparraldean oso bakanak dira. Gaur egun badago korronte bat, eta agian agroekologiatik tirata gehiago badala orain arte asko erabili izan diren praktika batzuk berreskuratzea edo horietara pixka bat itzultzea zerrekarri daiteken gaur egunera begira ero. Ikusten duzu etorkizunean iratzea erabili daitekenik, erabilgarretasunik izan dezakeenik? Bai, eta pentsatu izan dut, gaina iratze tokiak sortzeak eremu batzuetan, bertako paisaiaren biodibertsitatea ere handitu dezake. Iratze tokiak, goazen esatea, esan dudan bezala, iratzea, soilik iratzea dauden guneak baldin badira,
hasiera batean ematen du oso paisaia homogeneoak diala, baina ikusi da esate bateako ontjoen kasuan, ontjo esatetenean perretxiku, guztieta zein ez egiten, ez soilik boletusak. Kasu hoitan, espezie mehatxatuak aurkitu dira, espezie berriak aurkitu dira, Euskal Herrian bertan, eta beraz ikusten da, espezie jakin batzutako eremu interesgarriak diala. Orduan ikuste dut, bueno, batetik interesgarria izan daiteke praktika hori ere berreskuratzea, paisaia ere eraldatzen duelako eta sortu ezakelako dibertsitate hori, eta bestetik esan duzun bezala, ziklo bat egiten degulako azkenean, eta azpigai oso on batekin. Baten batek esango du, paisaia kulturala hiruzpalau aldiz esan du Iñakik eta helik ez dio hortik tira. Hain zuzen, 2019an ondare kultural izateko, ondare naturala ere aldatu zen ordenantzetan, eta aintzat hartzen da orlutik ona. Zer nolako ondarea da hori, nola ikusi dezakegu eta nola jarri daiteke balioan, ez? Alegia, ez dakit, askotan eliza bat balin bada ondaretzat hartua edo, eraikin bat da, fisikoa da, oso materiala da, baina hau naturari dagokionez eta erabat eraldaketan dagoen hori nola babestu daiteke eta zertan iraunarazi daiteke. Bai, gure kasuan esate baterako aurkitu ditugu lote partzelak mugatzen zituzten mugarriak, ez soilik harrizko mugarriak, baizik eta mugarrien ondoan ere batzutan arbolak landatzen ziren, gerezti ondoak, urkiak, enborzurikoak askotan. Berez etorreko ez zirenak edo. Berez etorreko ez zirenak, eta erabiltzen zirenak, azkenean iratzea azten denean mugarria tapatu egiten du, eta orduan ez da ondo ikusten muga. Eta hor garbi zaukatena da muga, garbi behartzula. Orduan askotan ikusi da, 60. hamarkadan ere, landatu zituztela, oraindik ere, pentsa, landatzen zituztela loten mugak, ez? Horma zarrak aurkitu ditugu, mikrotoponimoak, iratzen mozketari lotutakoak. Orduan, paisaia kultural batek azkenan erakusten diguna da, hor gizakiak paisaian bertan edukidun eragina. Eta normalean, kasu honetan behintzat, daguna da, iratzearen kulturari lotuta. Esan dugu erdiarotik, iratzea mozten aritu garela, eta belaunaldi bakarrean edo bitan, kultura hori guztia zeharo aztu da, memoriatik joan zaigu, memoria kolektibotik, eta momentu honetan horrelako liburuetan baino ezin dugu aurkitu adibide batzuk. Orduan, paisaia kultural horiek besteak erakutsi dezake batetik azkeneko erdiarotik gaur arte mendi horrek edo herrilurrek esate baterako ze erabilera izan duten, erakutsi dezake ere ze kultura izan den bertan, edota, esan dezun bezala, erakutsi dezake agian, etorkizunea begira, jasangarritasunerako bide batean, horrelako praktikek ere leku edukizaketela, horretik ere egin dialako. Herrilurrak ere aipatu ditugu behin baino gehiagotan, eta herrilurrak 19. mende bueltara arte baziren baserri eusteko egitura ezinbestekoak, gero loteetan eta horien salerosketan eta asko galtzen joan direnak. Gaur egun, izan dezake zentzurik herrilurrak izateak, zeri erantzun dakiokete? Bueno, ikuspuntuaren arabera aldatu egin daiteke, nik, kasu honetan, biologo ikuspuntutikan nik esango nukena da, herrilurrek orain arte erantzun dutena da gizartearen beharrei erantzun diete, ez? Iratzea eta otea bertan egotea ez da kasualitatea, edota leku batzutan egurra edo su egurra egotea, edota, ez? Herrilurretan zegoen eta ustiaketa hori egiten da, gizarteak ala eskatzen zulako. Orduan gaur egun, 21. mendean, zer da gizarteak behar duena, eta orduan herrilurrak nola erabili ditzakegu. Orduan, hausnarketa oso interesgarri badago, batetik ikusteko herrilurrek beraiek atzetik daukaten kudeatzeko modu hori, hau da, komunalak direla, komunalak izatetik hau da, denontzako onura batean nola sortu dezaketen, eta momentu honetan ikusten dut 21. mendean, da esate dut, biologo ikuspuntutik baitugula erronka batzuk, izan daitekeela klima larrialdia, izan daiteke biodibertsitate galera, izan daiteke gizarte oso urbano bat gehala eta behar ditugula aisialdi eremuak, edota landa eremua ere pixkanaka bakantzen joan dela. Orduan, agian herrilurrek erantzun bat eman dezakete, eta herrilurrak hasi beharko gineke begiratzen ere erronka horiei aurre egiteko. Eta ez du zertan bakarrari heldu, hau da, indaitezke diseinatu guzti horiekin aurrera egiteko. Begiratu ere, herrilurretaz hitz egin dugu batez ere, baina zilegimendiak ere bazeuden, saroak ere bazeuden, forma desberdinak hartu direla, behar desberdinei erantzun alik eta egokiena edo emateko.
Ineke, ipatuko dugu, badakidalako arrapazkan hasi zinela arrapazka berari buruz eta errilurretaz gogoeta egiten bukatu duzula, beraz inistorretik, atera daitekela kontu asko bintzat. Bai, hasi ginen, esan bezala, arrapazka eguna izeneko egun bati buruz, horri tiraka, leno arrapazka eguna, leno aipatu dut nahi gabean ez, tiroa botatzea, eta hori izaten zen arrapazka eguna. Eta pixkanaka, tira, eta konturatu geha, herrilurretaraino, desamortizazioraino, karlista da, liberalak, hor sartu zaigu historia bat, eta paisaia baten eraldaketa eta lurralde antolaketaren eraldaketan iratzeak ikaragarrizko garrantzia edukidula. Ez soilik kultura aldetik, gizarte aldetik, baizik eta antolaketa aldetik. Orduan alde hortatikan, etnografia tradizionaletik atera gera, eta atera zaizkigu gauza batzuk, ez dut esango agian espero ez genituela, baina uste baino handiagoak, eta esan dezu bezala iratzeari buruz hitz egiten hasi eta herrilurrei buruz hitz egiteko moduan gaude bain. Bai, esan liburuan guk hemen aletu ez dugun 11 kontu ere badaude, garaiz-garai bere izita, 4 ikerlarien lana gora ipatzeko modukoa da, eta hasi inistorratik hasi gara, eta bukatu ere hortik egin nahiko nukez, entzuna daukat inistortzarleen kluba daukazula aktibatuta. Zer dauka hau dena entzun da gero, inistorrak zer dauka inbeste jende erakartzeko? Badago jendea kamisetan inistorra eramaten duna, ez? Zu moduan. Ez, hau gertatu zaiguna da, ikerketa egiteko garaian, batekin aipatu eta bestearekin aipatu, konturatu nintzala, hemen inistor zaliak, erran indaitzen zaie, inistorra moztea joten zean, baina gaur egun inistor zale, beste modu bateko inistor zaleak badaudela. Topatu detena da, jende bat, izan daiteke agian txikitan kultura hau ezagutu dulako, eta horrek lotura ekarri diolako, inistorra edo iratzerekiko ikaragarrizko lotura duena, tatuajeak, esate baterako, izan daiteke jende bat ere, esan dakoak, kamisetak eta diseinatzen dituena, eta kasu horretan iratzea sartu duna, estetikoki badago jende asko erakartzen diona, badago jendea ere perfumeen gaian eta iratzea sartu duna, orduan, aurkitu dut mundu bat, hau onartuko dut, ez nuna espero, ze uste nun mundu horretan ero bakarra nintzala, eta posten ez banaiz ero bakarra. Eta esan diate ere, estatu batetan badagola iratzearen klub antzeko bat edo badagola. Baina bere estatutu eta guzti ez ura, Euskal Herria moldatu beharko dugu, noski gure ingurura. Ze ikusita zen jende dagoen, etorkizuna badu honek, etorkizun horretan utziko zaitut, susmatzen dut zen izango den lehenengo presidentea klub horretan, beraz. Iñaki, eskerrik asko gurean izateagatik, eskerrik asko liburua egiteagatik eta horren bueltan inistorra gurera ekartzeagatik. Eskerrik asko zuei, txokoa emateagatik. Eta entzule, zuri ere 1000 esker gurean izateagatik, badakizue gaurko atala, beste atalak bezala, argia.eus eta bizibaratzea.eus atarietan izango duzula ikusgai. Gaurkoa, onaino, horrengor arte, ongi izan.